Ongitorriak denoi, eztabaidaren tenplura! Zuen zaratzek aritzeko prest, beste egun batez, gu, gaur, hemen. Estuart egon dezatu bezala, zuek iroko geha, beti bezala, DJ Estuart, Ortega, eta neneo, Gatzez! Agur batu ginen bestaldean zaudeten denoi, eta nola ez, gaur kutuzuloak entuateu zeaten da noi. Arraio irratia. Gabon! Arraio irratian, zuzenean larreita emeretzi.iru FM, baita arraio.eusen. Hau, galde bate da. Gabon, mutiak. Gabon, egia zan, Arratsaldeon. ez zaizu egitzen. Nahiko dinamiko gaztelea, edo leku hartzen dana hartzen dugu, ez? Ez zaizu egitzen. Nei bai. Uste publikoa ez zaizu egitzen. Bai! Ondo, gogo egin etortzen. Ez dira, hirurogeita hamasei garen saioa, hirurogeita hamasei garen saioa, baina bigarrengo saio berezia. Aurreko astean Aitziber Plaza eta Jon Garmendia ontzian, eta ean tefuntzan, ez? Espero da hartu, aztantako ere bai, primera jutia. Dudi bere. Bai, nik uste publikoantza azten asko errepika egin dezuela, así que señale txamazte izan. Eta arpa bezala horreko azteko dinamika. Arraio kideak gaur errepika egin duen, así que txalo bero hain zer izan. Nola ez betan pasioak egin moduan laguntzen. Eta gaur bai, Doniko Lazkao! Eta, batu dugu ere, guinetatik ateatzean soinuan kontrolatzen, tximanaz jauna.
Gero izan gabe, aurkeztu model batko gobiatua gizua zein datorren, baina aurkezpena kuriosua. Mota. Mezu bat bidali genion telefono gorrira, etortzedin Putzuzuloko asteroideen antzokira. Prest dugu galdetegia, sortzeko zalantzak eta jakiteko egia. Zergatik utzi zuten kerobia edota bere bakarkako ibilbidea ez ote den obia. Etorri eta kexuka hasi zaigu ni zuekin Xabi Bandini! Xabi Bandini! Bueno, hasteko, ondo entzutean da. Bai? Arratsaldeon, Xabi. Arratsaldeon. Ondo. Ondo. Zure bai. Bai, zuko hasteko. Bai. Esan bera dago, Xabi etorri segura, baina bere anaiak bai gogatzen dauda. Txaloeroan Antxo, eskia, eta horregatzen dizuet, kerobiaren hasieran behari bat zegoela, baina talet bota behoela. Konfliktoa sortzeko hasieran. ongi hori, eta Talde hona hola, bitresak emota zure batean, ez? Bitresak emota zure bateri jolia, horren ez bana. Bai. Talde honak... Bizki ez dute? Bai. Oain ulertzen, matematek hemen esan dit. Antza daka, Berak beti esaten du, berak gorde izan zuela edertasuna, eta nik gorde nula eski puntuaren ez dela. baina, beha talde bat begatu zen, gehien gustatu, baina ongi etorri Xabi, espero tope disfrutatzea. Eta, horre, ez? Guazen. Galdere balde, notiziek. neurri berriak ezarri dituzte. Arregia esango dugu. Atzo esan genuen. Jarriko du neurri berriak, seguru kaina emango ez dakize, eta neurri berriak Antzeko prezio. Orduan, ez dakit. Nafarroan ez dakit neurriak... Berriak jarri dut. Nafarroan ez dakit neurriak gogortu dituen, aste honetan, edo ez, edo... Bai, ez banagoke, ostalaritza, itxi, iztea nago, baina ni Madrilen bizten izan ez. Madrilen bizten ez, eta bizten ez, ni lekuetan. Elurra itomentzun ez, Madrid. Nunbaiten zoze entzun dugu. Zeo zer entzun da, ez da. Elurra, asteroide bat, estanda bat, Galizia. Ayuso bat. Dale. Madriden bizi bat emazera, orduan eman dizugu baimenan, ez du zer dago. Baina, baukat zentro estrategikoa iruñanik. Konpartzen dut pisua Alberto Izabarekin, dela kerobiaren basu jolea eta orain taldean tekista. Urrengo agotako zuen, ez? Honek aguantatzen dut. Hori zuen, igual abantatu bakarra ez? Bai, rekote. Abantatu dizun bakarra. Bueno, Ez, nik ipatu egun lehenengoa komentatzen hor bakestentxean. Euskal Herrian, bakatu, Euskal Autonomi Erkidegoan
bereziki debekatu dituela ensaio musiko-bokalak. Aipatu dugu. Ensayoak eta ensayos y actuaciones musico-vocales. Ezakit, eta dantzariak ez du erna sartzen. Ez hipotesi bat bota dugu ez da lehen horrak ez ditzean, eta dantzariak bana-bana ateraz, ito, eta ja horrekin kompainia guztia. Gaur egungo performanceetan entzun kante asko inoango egia esan. Hoxe, ez? Nik honen inguruan labi ez da izen batzordea, ez? Nik monun, horrengo jai batzordea, labi izena jai. Eta horrengoan konkretu zitenen ondo beratzea. Labi jai batzordea. Beste edo esan. Matematika apuntatu nahi bat badu gazetekin jai batzorde bat ditea, Labi jai batzordea. Hortxe gatzea. Jazta, izan dut gara. Gehiago esatu gabe... Bueno, goratu, zuzen-zuzenean gaudela raiolatian, ez dena zaposua izan, baina bada da, 99.3 FM eta baita ere arraioko webgunean, eta beste ikusatu gabe guazen. Zein da zure hitz gogokoena? Gogorrena? Gogokoena. Gogokoena? Bai. Gogokoena. Ez da hitz txar, jode. Gogorrenik hartua. Bale, ez da horrengo batean. Jode. Datxek. Eta non biziko zinean guztua bosten dutez? Nire Nafarroako erretxoan. Imotz bai da. Konfinamentua pasan nuen herrian. Antxe pasan nuen bakarri. Internet gutxikin. Bai. Internet eskazarekin, baina agia da, 3 hilabetera, ja oartu nintzen, ja tonto neogara. Jendearekin ez nuen interaktuatzen, herria oso txikia da, ez nuen inorekin hitz egiten, eta ordan oartu nintzen, behin jainira joan nintzenean, eta nahiarekin, eta lagunekin izketan dagoak, ideak konektatzeko zaitasunak. Eta kreatibitatea ere oso motz. Baina bost urte. Zabai esan eso, baina bost urte esan gara zinean. Bai, ez. Igual, probatzen dimazu, geho berriro gonea etorri, haingo dero. Seguro que tiene. Guain ez bat dimazea atea, operandote dimazea, bost urtean pasara gero. Piskat, aziratik troleatzen zego, ez? Bere, pixka. Egia zen, nahi duzu. Zue jarri dituzute berroik. Ordu nara libre. Bai. Marazki bizitun guztu dena, zari? Segurazko esan boku. Nire zen dugu zizegu. Ez, zematuz ditu. Baina, zei. Gazeti izan da dura ingurena. Eta munkamuta. Kiston ematek munkamuta horrek. Kiston hona ikutezte. Xabi, jo esatezu, ezagutzezu munkamuta. Nire ez. Nik ez da. Hemen batzu bai. Kintako ezazte. Munkamuka, torrebi. Eta zer, marazki bizidu batzuk, ETV, ez dakit oso ondo, behi bat zen eta bestea audio bat. Usted, oker ez banago, Bakei poi, izan zura marazki izan da. Que viene ya. Muy bien, y para qué complicarse la vida, Zalez da, zuten nagatzak zian da. Hori ere, zirkun ez. Bueno, pixkat, ja, beste galdera bat. baina, Gertuatuko da pixkat bere musika ibilbidea edo bertan
pasaitu kontzertuta. Noizbait, botaizue zerbait kontzertuta, honeako edo txarrako. Izotza. Droga da? Adibidez. Ez. Batzara bat. Ez. Bai, izotza bai. Baina, eske ez da behar izan. Askotan erori zen naiz. Erori. Jendeartera eta bat, baina ez bota baizik eta erori. Orduan nolabait nik trezikitatu naiz, ez? Jendearen gana. Baina zuri hola zerbait izotza eta zerbait polita, ez dizu da, lago zabal, ez? Zure egin da bat. Mezuak eta gutxi bai, Bai. papel bat, edo zerbait. Ez, zuri. Hori ez, baina egia da, Donostian jo genuen azkeneko kontzertuan, orain dela urtebete, edo bai, orain dela urtebete. Utzi zidaten hor zera, nitu ondoan papel bat, jartzen oso mezu simplea, baina oso enigmatikoa niretzako, ez? Saio handik ez daki hori. Eta horren geratzen zen, no zer. Deskontzertzea zen hori, ez? Baina horako mezuak bai. Mezuak, osea, behin baino gehiago. Bai, mezuak bai. Kerobia zure nahi da, ez? Zer da. Ja, aurrena taldean behar zen, ez? Bai. Hau batxo! Ez da berortu galdera. Ez dira, zer dut. Musikaz bizi zen, ez? Erdi. Erdi. Bai, Erdi musika, erdi urbatzeko. Ez? auxilia da. Musika. Laguntzaile. Laguntzaile. Bai, asuntoa da, ematen du musikaria garenak eta aideaz bizi garenak bai, eta egia da, gu pasioa handia jartzen dugu egiten dugunari, hori eta baizera handik da. Eta egia da, beti autogestioaren inguruan egiten dugun lan, eta orduan, nolabait ez dugu inoiz atzean diskografika bat edo horako gauzak, ez? Orduan beti, azkenean beti gabiltza diruz larri, eta mundu guztiak pagatu bai, eta gero gu, zen gehienetan hola egitzea, ez? Hola gauza. Mantza guztua. Ba, eta bizitzeko mantra gure ez? Bizitza. Bai. Azkeneko kontzertua zarautzen gogoratzen da? Ez. Euriak dizuen kontzerteko gura? Ez da egiten. Norbait badaki? Beti horretzen naiz, hori gora baina, eskarrik ez. Asuntoa da, plaza bat, ondartza ondoan hori duen, sekulakoa erori zen, eta ez dakidan oso ondo ez horretzen, ea kontzertua suspenditu zen, hasieratik erdia jo genuen. Erdia bai, esan hori. Erdia bai. Leheno aipatzen egon gehiago, eta baina nio nintzen kontzertu hortan, eta erdia gozik duen. Gero gotzen naiz, alboatza den portxetan sartu gina da anak, eta kriston zaparritzula da ustet, hor behar usala kontzertua. Okerriz bana. Bai, eta hori da zinekoa? Ez? Naiz entzule. Hori hitziten egin Hori. Ardia bana, Orduan, Kerobia kontzertu erdia joari bazun. Ez zuen erdina, ez? ez da ere Aurrean ez zarete eta ustutan azera horrela. Igual, Zirbiak filatzen ez dut. Zen eta Diodan kontzertu hau, gutxi gara 2007an izango zen, edo 2007an. Eta zuk esan duzu, 2011an. Eta politatzen zen. igual nahi nahi izan zen, sentazioa erdia izan emasen bezala izan zen. Nien nahi izan zen. dara egon. Kerobia kontzertu erdia jotza bat zer da? Kero bat.
edo azulertu arbatu izan. Asunto hori da, zuela da. Listo, Xabi, Tuntun jartzen. batuntz, sekatu. Baina, beste galdera egiten egoan. Bai. Galdera San Perez dutxan zen kantatzen zuen, nahi hori galdetu ze musika entzuten zuen gaur. Ez dut musika entzuten. Ez dut apenas musika entzuten, orain azte aldi honetan, gauza da, batzuk, Andi Lucas. bete garaia entzun izan duen, Pentsatzen dut ez ez? No, musika sefardi eta horrela gauza. A ver, notario. Bai, musika sefardi, Musika de sarduri, ulertu. Zer da? Sefardi. da, Estilo bat. bueno, Espainian edo zoren gutarren sefardia behin kanporatu zituztenean, hori sefardiak dira. Eta musika bat egiten zuten, eta egin dute. Odo zure anaia, sefardi bat. Musikaren nore lortzea. Emulen daula edo... YouTubeen badago esente. Horixe. San Ferminak ikuina pasatzen duzu. Adibidez. Bai. Hau, ¿Cómo que quieres? terapia sartu zanean da musika. Baduntz. Kebapekoak, judutarrak... Ez hori hori zaten. Irist. Antzeko. Zan musika. San Ferminak zen? Gara San Ferminak ikuina pasatzen duzu. Ez. Madrid. Ez. Asuntoa da, 15 urtetik 28 urte arte, San Ferminak gogotsu, pasa hartzen dituela. Eta ja geroztikan, ja ez du San Ferminak ez du probatu ere. Nik hori galdera da, Iruñako batek nola dosifikatzen ditu San Ferminak? Eran esan. Berez ez ditu dosifikatzen. Hasi, aguantatu eta gero ja mehi batean dirotu. Ez da gete bia, etortu. Hasta que ya el toro, eta nik mehi behan jarriko. Hori izan dut, dozu hain izazenan horrean... Ez, nirekin zezenaren zerren kontrakoaren mitankiaren zerataz. Ez dut inoiz, aspaldi, bai baten ginen lagunak zezenketa ikustera, eguzkiaren alde hortan, eta asko erretzen, eta behinak eta baina behin esket iluminazioa dortzean, eta esan, honek ez dut ezertzurik, eta jendeak edaten duen bitartean, animaliak zintuzte, eta ez nola nahi, ez da, bezik eta sarnarekin, ez da. Orduan, geroztikan, erabaki nuen ez duela leheniko zentzurik, eta ez duela gaina parte hartuko, eta Eta nahiago zelular horrekin, ez? Hor, zezentazan, ni, behin puna ez da ditzu ez dutxazte, baina aurrena zartzen pertsonai gauza bat, ez egitu, ez? Txarri bagotak hemen loia plaza zartzen. Oida. Arrera txarri, ez egin. Zu noiz bat kontzea, esan du leheno jute zara. no, baina txaldean, zezenak ditzen dutzen moa. Garo. Gero peina jetxiera Bai. Jende asko dago. Hemen euskal zinen bezala. Egia da, fama zaukaten. Bajaia? Bai, iruñetik jende asko etortzen ginen, beste arenean. Etorri zara zuen oso
Iruña jutez ez gehan bezala bat zegoen. Bueno, ez da galdera. Kontzertu batek gertatu zaizun gauza lotxagarriena. Lotxagarriena adibidez, erortzea izan da. Baina gainera, ez kontzertu normal batetan, hau da jendearekin eta berreri eta jazta, baizik eta geundenean showcase batetan. Zer dago, Katalunian geunden, eszenatoki batean, teatro batean, eta hor zeudenak, eseita zeudenak zirenak programatzaileak. Programatzaileak zirenak. Ezakit, hamar zeuden. Eta orduan ez dago pasatzen dira taldeak, eta aurkako, eta aurkako pasaren. Orduan hor, programatzaile antegian ez dago pasioik. Da, begiratzen dute, notak hartu, eta oso zurruna da. Eta oroitzen naiz, violentoa zela niretzako, eta orduan egin dezan gestoa etiko bat edo, ez? Atxartzen nintzen, bai batera egingo, hartu nuen zerpelako guztia, eta hori gainera, hori etxementan, YouTubeen ikusi ezaguzute, Xabi erortzen, eta Xabi erortzen jarrita. Hori da, titulua bideo bat. Gorden duet eta gero Instagramen jarri, bale? Bikidea bat, zuen kontra dira. Bueno. Bueno, beste galdera. Ez que, arazo da, boligrafoa gaude. Bueno, igual, irura bat boligrafoa, así que... Vale, ze pertsona famaturekin jungo zinateke parrandara? Hau da tipikoa da, ez da tekiko zentzurik. Bueno, galdera da. Claro, porque lehenizko deskartea izango zuteke niretzako, eta edo famatu batekin joan, edo ez famatu batekin joan. Eta lehenizko zea izan zuen ez famatu batekin joan. Baina oso praktikoa da, porque kaka ematen diote, ez dizu kasurik egiten, eta anuntzatu behar. Ez egia da, eta ordan zer famaturekin, eskizun horretan mentzatzen. Berenak. Eta behar, tolako famatu, baina, Euskalduna? Ez. Euskalduna ez dira famatu baina. No, Fíjate, exotikoa, no? Etxeritu. Epa! Etxenik egin txoa bazotu, beraz. Bueno, baina nik ezagutzen dut. Bueno. Eta oso guztotu duk hori, baina. Epa! Hori esaten dut, ez? Guztu dut. Eta parranda gustatzen zaio? Osa, nahi esan, azkenean parranda dute gore norbait parranda salia eukitzea importantea. Bai, tankera hori da, ez? Bai, ez? Baka, proiektuak pira baka. Como un poco ahí piratilla. Vale, eta pertsona egokiratzen jarrita, galdera ditari, bai, zailo. Ez. Nik parentesi bat, barnekina diran behar dugu bideoa super lortzen. Pertsona zein hiru pertsonan aurrian emango zenun kontzertua, azkeneko kontzertua. Seguru aski, gurekin egon diren gutxinez bi pertsona, Aitorari eta Maite Gurutxa. Eta hirugarrena sorteo da, Puta bat, Nahi da, Hortela, voy a meter muñeca. Hortela. Dana nire nantzeu, Hazer? Zozan, Xabi, ni gonbidatu dira. Merci. Yo, bien. Es que cosa igual son convidatu faltako ikusten ditu, Ea soziala. Ez. Esan berrun gauzara baina, maketean emakia da, Xabi. Norekin
Eta benetan jo, esan dira, zurekin itzalde. Zertarako itzalde. Eta bere telefonoa pasazidan, eta benetan ez dut ditu. Izatearako oso zer esan, baina egia da, itzalin edo ala berarekin, eta uste dut izugarri, nire hurreko albumean zeo zer egitea. Nire zu bat edatuko egidazte. Idatzeko dugu. Guk esaten union, behar. Guk izatzen dugu kongo dira. Talde bat behar. Aski, beti. Ez, baina, errespetu handia diot Benitori. Bai, nire zu bat zidatzeko. Eta gero baina kantu bat dira. Ez emozionua hainbeste. Eta gero baina Benito aterako bat dira. Ezin du horretatik atea. Se nota lo bonito. Baina, bueno, igual pantalla... Lero, litorna ipatu ezula eta azkenin bat noiz mozkortu zinen. Mozkortu da, edo. Zortu da egin duen. Zane dut da, bueno, zenan zerbeza bat ni eta bai gatzen duzu da. Jode, lehen, gazteagoan entzenean, igual, bilegi da, eta ez duen entzun abaitzen. Igual, gorputza goitzen dela, ez? Eta behin ja, pertsona normal bat naizen momentu honetan, ez? Dira hartuta ja, nago ja, eta hirugarren batekin ja hori. Hor, zalantzak egin galdetu noiz izan zan azken baldian mozkortu zinena edo noiz izan zan azken baldian parranda entzin juna. Bueno, parranda egin, Esan da, kasu mozkortzia lautra bartu da etxea o parranda esan gaur, toka. bai. Bai, gula, hiru aste gora, lan bilera batean genuen, musika egin, kalekidor, eta bukatu zuen, baina, asuntoa oso gauzek eta zitzen genuen, eta bazirudien dena forma fenomenal, eta azkenin guztat luzatu. Eta gero etxea hartzen da zentxasi gaur gara, ez da bezerri. Ez, o ez? Mozkortu. Bentzat. Ez da gutxi. Lehenako kolaborazioa esan du baina, ez du aipatu. Nondik gana esan, oker ez bat nago, txika Sorosato kolaborazioa. Joperaz. Instagram zira idatzi dio. Zurekin itzegin edut, ezak izetarako. Albertu nani bizera pixu batetan. Eta justo gure azpian bizi da guri proiektzioak egin izan dizkigu, bizi ez, estudia doka, guri proiektzioak eta bideo batzu, eta bai egin dizkigun Inigo Txarezker. Eta Inigo Txarezkerrek ezagutzen du txika Sorosato, eta bere ofizinan etorri zen, ni jetxin nintzen, ikara ezagutu genuen, eta orduan enteratu nintzen, berak esazialako, guri oso zale izan zela. Eta kontzertuetan eta jarretu dituela, eta bere izan dira, oso espektakulo gantikaria, descubierto una forma nueva de hacer música, o de disfrutar la música. Eta orduan geratu ginen, eta gaina zeo grabatu genuen eraikenekin, no sé. Eta gero denborarekin, hori, besterik gabe, konfinamendu ondoren eta bat, zalantzatari kantua, orduan nukan, berriro grabatu nahi nuela, orkesta lagoa, eta polita, eta iruditu zitzelan, Maialen zela pertsona, enkajada, eta proposatu nion, eta izan da lauzke, porque bera egonda bere diskoa grabatu, promozionatu, bioklipak eta egonda horrein hilabete guztia hori. Eta ara ere, logut izan dugu, bi egunetan edo elkartu kopan eta guztia. Eta bueno, hemen zagoetan. Egia zan polita da.
Nik horri lotuta uste dugu, jende asko aipatzen daizela, zure fanakin, ez? Fanakin daizela kolaborazio duten. Bi hau ere bai fanakin, eta nahizko bi hau kolaborazio bat. Desde luego, ni he dicho que no. Musika estilo hau, gustatzen zait, osea, nahiko nuke ikasi. Bizibiztiak bideoklipa bezala, ez? Piskatu da, ez? Bizibiztiak, ez? Kanta guztiak kantatuko nezu, baina... Bueno, zati bat nire Hola, ez moratu da, ez? Es que gauza guztietan ez dut kontrata. beste galderik, no? Agota. Gauzat berandu bila dirikala. Mira, txoin. Zein da zure disko batian, azalian gustua jarriko zenuken argazki bat, baina jartzea atrebitu etzarena. Ulertu zen, galdera. Errepikatu, uste du baietz, Zein da zure disko baten azalian gustura jarriko zenuken argazki bat, baina jartzea atrebitu ez zaren? Es que asuntoa da... Galdera txarra. Asuntoa da... Baite galdera txarra. Bera galdera. Ez asuntoa da beti diseinuak, portadak eta gure unibertsoen eta gure historien visualizazioa, adierazten hori beti beste pertsona bat uzten diogu. Historikoki maite gutxa izan da, gero estatzea bai, eta bere jarri izan dute, hor gu ez gara sartzen. Orduan, ez diot dedikatzen dekola horri izetan dute. Sorte hona. Hainbesteko konfiantza da kasue? Horrela baina ditugu. Guk azkenan historiak egiten ditugu, markoa jartzen dugu, musika dago, momentuak daude, begira instantea dago, entzun instantea dago, eta gero besteak murala dintzuenak, edo portadak egiten dituenak, edo bideoklipak egiten duenak, berak jartzen du, berak ekartzen du. Orduan bakoitza horregatik lehen kontatzen izuen, ez guk beti egin dugula lan, era horizontal batean, hau da tradutzioa. Zure. Oso ondo erantzun da. Nik azkeneko bat dut, da horra jarretu. Bale, eta Instagrama basako gara. Ados. Zein da jantezu gauzan azkagarri nazkai? Bai. Behin grabatzen dugunen izan izan zen, utzila. Kerogerekin, eta bere zenan Lorenzo Rekorsen aitorra egin beti bezala. Eta joan ginen mendikuntan dagoen restaurante batera. Eta tipoak eskaini zigun, unos callos, berak egin berriz dituela, ez dakiz zer. Nik ez ditut inoiz jan, baina, pasio horretu da, aterazazu. Eta atera zituen euskal zen da kaioak. Tripakiak. Atera zituen tripakiak, eta ez zeuden ondo bainoz da dira. Esan dira da, no dio detalle, ez?
Gibela ere bai? Gibela jan izan dut. Nahi, etxean. Dago, gustatzen zaizu? Gibelarekin da? Bai. Ez. Hori da? Jan dira. Mingaina, behin bila, hori behartzen zautzen beti bat ginean amaren familiaren partearekin, beti urtero bazkari bat egiten zen, eta beti jartzen mila. Eta horrek bat izan zeko mazkara, porque era nabetzen dira zera. Egan zopat mila. Eta zegoen, mila ere bakoan. Zer bezatatu horretan ondo? Bueno, Instagram aztertu baino lehenko, hija honak esan dit baita aipatzeko YouTube ikusgai daola, gaurko saio hau. Eta, besterik gabe, Antxo, dana ondo bakina. Dana ondo? Ondo dijo. Bueno, azaldu ikutu. Instagramen astero galderak ditugu, zen nahiago duzu, edo ez? Antxeretan momentua hori erantzuteko. Aurrena erantzun duzu zuk, Xabi, eta gero, publikoa dazka hori batzuk, da txuria, da beda, beltza. Erresa, ulertzen. Bai? Bueno, hor du naziko da. Naziko da, Xabi, zer nahiago zu? Magaianez edo Elkano? Txaritxek, zuela. Belkano. Zuel? Antxo ditzen, Arrazoi. Ez. Antxo? Jode, Xabi, zeo. Oso. Egin izan zen, biziko gizona ez, hilarrik ez batzen. Ala honen. Ez. Eta hortarako nabe espazialak egin zituzten. Ala honen. Eta Elkano izan zen, lehenbiziko pertsona munduari duetan ematen. Eta bere espaziontzia hemen zen. Euskal Herriko astilliotan. Bai. Hau zen Euskadiko kosta zen lehengo nabeen fabrika. Onkar ez dago? Xabi, kristo du ditu ez da? Oker esan hau zarotzen, intzan barkua ez, horrez. Ez diat ez da, Nik amorin gara egun, hori esplikatzen da, eta egun hori. berroi hori baten dira. Hori. Bueno, dara egun ez. Eguneko larogeita lauak esaten nahi egula Elkano. Bueno, Xabi, zen nahi agozu? 100 kilometro orduko korrikain, edo 5 kilometro orduko eganen. Hemen paren ez bat. Bilakidean, nekatutezea. Zer? Kolektibo hori zen. Esatea zuen, espezifikatzeko, eskoz espezifikatzeko. Esatea, parentesi baten, sagarra perdia. Ez? Bueno, edo B. Edo B. Izan. Egan 5 kilometro orduko zuen. Zer kasu, bertigoa. Hemen da hori da, hor publikoan ikuste, Xabier, ikorrik amantzo hitek. Eguneko 74 esatu nahi dugula egan.
inoiz gehiago pertsona batekin sexua ez eduki, edo inoiz gehiago ez masturbatu. Ez da erraza. Nahiago, edo... Ba, ez da nahiago zen. Nahiago, negazioa, ez? Perspektiba. B. Osea, inoiz gehiago ez masturbatu. Antxo bat, esan dugu. Eta zuen? Publikoa? Antxoen, ni izan dut. Zer nahiago... A ver, entzun. Jarri, oza, positiboa jarri. Ez? Zua? Zer nahiago duzu, beti masturbatu edo beti... Ahotxea kasu gardena. Beti sexua duki pertsona batekin, A. Beti masturbatu, B. Eso sí. 50%. Ez da, Ez da bate. Pero sí, o sea, tipo de urreko saioa, olazo da bekin, urrekoa igual zubita. Ba, bueno, eguneko 78 esaten nahiago da inoiz gehiago ez masturbatu. Zer nahiago zu, Xabier? Zure bikotia utzi edo zure bikotiak zuri lagatzea? Zure bikotiak zuri lagatzea. Publikoak zer zateu? Nahi bat dira, ez? Eguneko 78 esateu, nahiago gula zure... Aukera, zuen. Egazio gero utzi... Mesua, xai bat dini ezakeruia, baina nik maite zaitut. Zirenez, finala, argi dago, ez? Ba hori, eguneko 78 esateu, nahiago gula bere bikotia utzi. Zer nahiago zu? Kontraseina danak ahaztu edo zure inguruko danak izenak ahaztu? Kontraseinak dizu? Bai, pasaitza. Pasaitza. Hori da. Edo? Edo zure inguruko jende danak izenak ahaztu. Vale, bueno, nik nahiago dut, truko da bakako. Venga, esan trukoa. Bai. Bueno, zure ez esan zuen? Pasaitza truko da. Vale, nahiago zuen kontraseinak ahaztu pasaitza. Eguneko 70 batak esaten nahiago gula pasaitza ahaztu. Azkeneko, jarri zeu. Zer nahiago zu? Eskuan moztu edo belarri bat moztu? Begarri bat moztu. Galdetu denean esan du, zezen zuen. Venga, a ver, zuen zen nahiago zuen. Otra bat, duela. Garazi, Eguneko 94 hau da, 275 pertsona, esan dugu, nahiago goela, belarri bat moztu. Ba, hoxe, esan da aztenako Instagramo zer dut, zer? Bai. Bai, ingo dugu bozketa txiki bat, 6 minutu izango dira. Ogutxio. Eta hori eskatuko genio maskarriak inatxabare zuena maskarriak inatxatzia. Eta hemen 6 minutura ogutxio. Eta hogeita amaika ogutxio. Esek eta erotia da. Ba, zuzen-zuzenean arrai irratian entzutena izazten ebetarea hor bat. Eta
publikoan galdera. Gazetile, tuerkin egon nahi. Bai. Gualtu erkina hau dituta, ja? Bueno, publikoan galdera gazte ditu. Gogoratu, galdera dituzuen artian, Olatu Zaharra horren saio ketia amazora zaharretuko dut. Eta zehaztu nahiko nun ez aukerak ditugu galdera artian baizik eta parte hartu ez zuen dagoen artian. Sarrera erostian bakoitzak galdera bat ditu, publikoan galdera azuri, izan duzu. Eta aurreneko galdera dibidez. Zer izan zen zure erreakzioak talde bateko mezua jaso zen du? Baina zeitu, esan zuen baietz, ez? Hor bat naiz. Segituan sartzen ez, disko bete bat egitea, eta bat Gero egia da, behin Instagramen edo Instagramen biatu zituztetan, eta maskararekin ikusi zituztetan, eta gero pentsamendua izan zen, ez da ideia izan. Baina maskara bat Maskara bat edo betu betu. Ez den dut, espero. Sandra. Ez da gero Sandra, ez dut dira dela. Zai dut zen. Inorrek ez. No, Sandra. Venga, ba. Zenbakia da. Urrengo galdera, etorritu horren. Zein da? Asmatu bat dira bat ere. Aitor, ondo. Galdera aukeratu jau, esapidea itzara dago. Musika munduan zabalduta dago sexua, droga eta rock and roll esapidea. Zure ustez, egia ala mito? Lehentziko eta behin oso fina galdera. Egia da, baina gu izan ginen lehenbiziko generazioetako bat. Ez denuenak edaten drogarik hartzen da zerrez. Kontzertu bat ematiko. Orduan egia da, ez da egia? Ez. Egia da, aurreko guztiek egiten zutelako eta guztiak ez. Baina bai, anekdota oso horren daude gaur ez ditugunak esango. Urrengo galdera. Eskainiko basi zuen aberatsa izatea, baino musika guztiz ustia, lagatzea, onartuko zinuen? Bueno, parentesi artean, bandirintzat galdera. Zer egin galdera? Oso kondizioan dira, bai. Arantxa irureta behin. Maitane Urfin. Zagizien, no? Bueno, hori, galdera, importantia galdera, ez egin dut. Bueno, 37 urte ditut, 37, ez da roman, urtero gertatzen denez. Ja, Eta desde luego ez nahi zaberatza. Pobre desde luego ez. Baina... ez dut kotxik, ez dut eta musika dute jarretzen dut eta hau dute bi proiektu potolorekin nahi. Orduan erantzuna izan ez eman. Hau da. ez da aberatza izan. Nahi hau. Igual lakanakin aberatsa sentitzea.
Kerobiako puntu gorenean, zentutu zenun Euskal Herriko talderik potentiena izan ziren. Kerobiarekin diozu puntu gorenean. Inoiz ez beno jakin puntu gorena zen zen. Porque beti pentsatu izan genuen, outsiderrak bezala benden, baina ez nire genulako, baizik eta kasu handiak ere ez zegutelako egiten. Eta egia da, normalean, orain galetzen zunean, bai jendeak zuzu, bai, gero entzuten, bai, eta hau da bestea, baina momentu bat irratietan, eta orokorrean beste talde buruz hitz egiten zen, ez? Guri buruz. Sentsazio hori izan dugu beti. Orduan, nolabait ez dugu inoiz piko bat edo golazio. Igual oain da, ez Kerobian puntu gorena. Puntuak irabazte gineak. Gero irek izan zekela. Berezi. Eskatuta zegoen gazet, mikroatzian ez, mikrotik atzian. Esaten ba, beti nerekin izan zega, esaten. Ez, berezi. Agatu zare. Vale, galdera hau egitea behartuta zentetu behar, ze konbidatu hau ja bigarrengo astez etorri da, eta bigarrengo astez galdera berdina jarri du. Aurreko azken irakurri eta apuntan esan dut, irakurri no. Mikel Lorra Perez zailo nolakorren, Bai, zen galdera ikusiko du. Mikel Fernandez, atzian. Hori trina beti behar du erosteko lazarrera, porque beti atzian da. Galdera da. Zergaitik ez galtza kampanak. zergatik ez. Bai, zekarro. Baina bai, zergatik. Ego lan ditu. Bai, a ver, kontestoa, ulertu hartu. Mundu guztiak ere zenun alde bat. Ez? Baina ez da, xal izatek ez, eskelen denera ez dituen. Bai, Hain zergatik ez. Ba, gaizkeratzen ditako, ez? Egia da, gainera, zikina da. Zikina da. Eta gero gainera, ez ez gaizki etortzen, estilo hori, zen eta bai, nean eta bi, dugu zera, generoa. Bikiak, bastante desarrollatuta dezala. Biki jasazte. Bai, eta orduan, bakaro egin garezanean gaur bezala. Bueno, gaurko patroia normal, baina eskero diaren eta ez oso estu eta esketik ingo da, ez? Horran da. Itxigabeko batera. Hoxe, Mikel, erantzuna ondo. Erantzuna itxita gartu, ez? Nik ez da, bereik. Zuk ez duan? ez da. Barru nabe, ez? Eskerrik asko da nire galdera ideik. Badakin, galdera hain nahi zenolako indezula eta ez kirpia bazkatzen dut. Bueno, galdera motzan garai zaigu, galdera motzak. Galdera hauetan, Xabi, erantzunak bat edo beste izan berdu, eta ezitezu arrazoitu. Hori, bat aukeratu, eta aurre. Azkarren ego, Bai, gogoratu egin lan komoena. Beti bezala. Bai, nahi beharra mun nazi. Hola, hasiko da, ez dira. bai, hiru, Bi, bat, gaztetxe bat edo antzoki bat. Antzoki bat. Ruper edo Iker Lauro? Kerobia edo saio hori. Goia o Beia? Goia o Beia? Bella, edo goia nagotu. Getaia edo... Baina hor, sexua ikutzen. Goia o Beia? Getaia edo Orion. Eskazti o Gatibu? Eskazki.
nahiko azkarra dira. Lo pijama, Bai ala ez. Bai. Gero da, galdera. lo pijameta edo barruko. Gabe. Do sostenido edo re bemol. Gara o beti. Berri. Parranda eta gero, napolitana edo kebaba. Napolitana, txokolatezkoa edo kremazkoa. Es que no es una granitua. Tabernak edo txosna. Gasteiz aurriko. Larun bat edo igandia. Aizido da rendea edo ikon pasada. Mirri o porros. Mirri edo porros. Exe gertatzen txatxo. Hiri bat edo herri bat. Bai edo ez. Dantzan barrena, oza, dantzan barrena, Bai edo ez. Bai. Maianituakin poteatu. Bai. trio bat, Monika Narakon kontzertu bat. Bai. Gaur ez, no ez. horrez. Eta azkenekoa, galde bat gabotatu. Bostute barru? Hoxe esan galdera motzak. Eta gure partez galdera danak inda. Hori da, gantzera zure galdera. Bere eskuan. Bankatu atzaetena. Hoxe, Xabi, ja zure txanda da, ja protagonismo edo euskera jatorrian protagonismo garrantzi handina. Bueno, hau da zure momentua. Txenik, markatzea. Bai, markatzea. Azkeneko galdera. Zer da kasu poterotan? Hala, zianuro da. Propolio. Nire zako dira horrekoan, gaizko ez da, zer da, Propolio. deskubritu dudan gauza bat da, ez dira, ez zen bat, eta erabiltzen dut beti kontzeptua formanean hasten dut. Eta uste dut, honen definitia da gautzain. Baina egia da uste duena, benetan pasatzen dena da, dela azukre dosis izuare bat, eta orduan jartzen dago. Horrako gai kontzu hori, ez horrein, zaudako gaizkita. Osa, masa muerte. Berandenako bigarra nuko. Behin luzatu da, zure txanda, zure galdera. Nik hiru galdera prestatu ditut, baina bat aukeratzen. Orduan da, gian zuentzako errezena. Zupresta dituzu edo WhatsAppetik amila izan zuen? Ez nik prestatu ditut. Zer da kasu, autogrupo bat, zure burua Nik bai, Nik bai. Eta gainera, gainka, hau da, ez da peta autogrupo bat. Osa, papen hori. Horaitxe bertan ditut, Ni musika. Ni erosketak. Ni galdera. eta asuntoa da, talde bat sortu erozunean, claro, ez dut zure buruarekin sortu, bezik eta norbait sartu erozu, eta horrela, bakizut ez izan da beti. Gero, talde bi bezala bota itezu. Eguneko txiztia. Antxok jamadak esatia, ellas zein talde tipo da. Guazen, Hiru dira, eta bai edo ez erantzuteko. baina Hiru hirurak ez formala. Hiru eta
ebaluazioetako bat, eta gero desarrollatu. Eta gero nire zute erantzuna dago dugu guztien artean. Vale, indiziko. Gizakiak ilargia zapaldu aldu, eta Marte zapaldu behar aldu, bat. Hori bat hau. Bi, zergatik egiten dute egan hegazkinek, erantzun fisikoa. Eta hiru, ezagutzen dut duzue minoikoen zibilizazioa. Nik uste ilargia Martekin hori. Nik egazkinean alden zenbait gota baina rotorra eta estatorra baina rotorra eta estatorra baina Segia, bakoitzak Xabi horrekosteko golfa pelotan zuluan erantzuna bota egun. eta oso barri gainen. Aurreko astean galdetu zigun zuetako batek zergaitik golfeko pelotak zuloan azkainen. Eta Xabik erantzun digu, atu, ahi bat. Eta ez gaur batzen, zentzak. Fantasi duela. Oso impresionableak zarete, porque asmatu dut. Ni gauza esan, abioian... Gizorro dugu. Bai. Abioian... Erratu begira, egia zen. Erantzunak? A ver, asuntoa, inuman ditu dala, lehenbiziko, nik uste dut bat aurreatzeko. Eta horren, interesantean da, nola orain, elkarrekin borkatzen zareten, erantzun, galdera horrein karabitzen. Arreza, norbeteko guratzea. Nik abioiena... Nik abioian abiratu interneten da, ez da ulertu. Zer, ilarri nakuteko lehen gani berde, así que... Ja. A ver, zapaldu, aldun... Nire ustez? Egia da gizakiak ilargia zapaldu duela, eta zapaldu behar aldu, hau da, ona da zapaltzea, Marte? Nire ustez erantzuna ez eta ez. Ilargia zapalduko animalen, zapeit zapalduta, bemaino egin zapalduko, no? Ez da kaso eman, ez? Ahortzen hasi erantzuna. Zeren gero... Amstoran egetzula zapaldu, eritzen Amstoran egetzula zapaldu. Amstoran bostu, zazpi. Nire ustez, ilargia... Oso decepzionatik ez dizu gure erantzuna egitzen. Nire esan irutan, nintu jarri dut erantzuna. Desde luego, curioso da, minoikoen galdera hori asuntoa. Nire Australiako tribua, ez? Triplea bat, kanpo. Ez, baina irakurtzen nahi da, bera, zer da. Hori Marten oso zertiko. Zer da minoikoa? Galderak lotuta daude. Ez daude. Bai, lotuta daude. Baina beste gauzatza. Galdera dira. Eta hor, lotuta egiten ari naizen proiektu bat, Kristilla. baina... Vale. Osa, proiektu horiek dizu. Minoikoak zetzu diren, 1800 Kristo aurretik karretan eta Gesla ziklaretan zokoen zibilizazioa. Beretzen egiten. Egin beretzen proiektu bat pentsatzea astronomia nola da? Original da. Nik ez dakit zeratzen, dira garratzen Nik erantzuna da, ez giratu nahi? Nik uste erantzuna gaudela, jaman zutek ez eta ez. Hori da. Ustez, merezi du Marte zabaltzean ez. Gizaki batek zabaltzean merezi du ez. Peru egiten du. Eta ilargia zapaldu deu, nik ez. Noiz, Igual grupua
Plutonea joan hori guazun gara, Nazian, baina zapaldu buelta eman dira. Hori. Bai, ni guztiz bat. Nik ikusi jo, eskuarri ilarri dagoen. Buelta ze gutxi. Ni ya paso. Ba, primeran, super satisfecho. Bai, normalen jende hau bat, zure erantzunek bai. Zentzat Gainera, emandu, ni jakitu nahi zela ezala. bai, osoan. Guen zik egin. Ziria jartzeko. Gau zera oso ondo. Ba, Xabi, eskerrik asko, hemen izateagatik, gure galderak erantzuteagatik, gure Erantzunak entzuteagatik, eta ulertzen saiatzeagatik. Eta, ba, ez dakit zerbait nire esan nahi dezun, edo abeste esango dezun. Bueno, lehenbiziko plazeroa izan dela, ez nuen ezagutzen gaztetxea, eta saioa ere, eta zuek ere ez. Eta, frankamente, oso agradable, eta pena bat da, esan diguzutena agia bada, ez? Esan geratzen da, gaztetxea botako dutela, pena bat da, eta espero dut, ez udaletxeak ez lokal bat eman, baizik eta zuek bat lortu, eta autogestionatzen jarraitzea. Eskerrik asko, eta zuek jakin Xabi garri dula tele bat, zosketatzeko gana artia. Akustiko eta gero, ez dugu zosketatzeko, edo baina. Ez. Ba, guain igual, ez? Guain. Eskarriak, Baina, Xabi, atea zemakia. ikusi. Sarreran eta zuen zemakia, Esan. Berrogeita bost. Urrengo astian, disko nahi bat imazue, etorri, bukaeran. Eta hoxe, gehiago bezatu gabe, zuekin, Xabi Mandini, Aurkeztu dute leku hau asteroideen antzoki bezala, eta da, orain pasatu momentu honen ondoren, ere bai, pasagozagun beste momentu bat, imaginatzen, asteroide antzokien gaudela, eta imaginatzen, non dagoen Marte, non dagoen Jupiter, non dagoen gure planetak, eta lasai duzai, ono gara, lasai duzai, gaua dintzalea ez da.
Agur.